Agur ikastola. 16 urte pasa dira jada, abentura honetan murgildu nintzenek. 2 urte nituenetik, orain arte, 18 izan arte, adinez nagusia, izan naiz ikastolan murgildu da. Pentsa zenbat denbora pasatu den ordutik hona, zenbat aldatu diren gauzak. Nork ez du gogoratzen lehenengo aldiz haur eskolan elkartu gineneko eguna? Edo gure belarriak pirsinez bete genitueneko eguna? Gauza gutxi batzuk ikasi ditugu, lagun berriak egin eta agian gure bizitzako modio ezagutu ere. Aldatu egin gara, zorionez hoberako, eta beti bezain atseginak eta pertsona onak gara. Ibilbide polita izan dela ezin ukatuzkoa da, eta tartean hainbat gora bera izan arren, nire bizitzako etaparik zoriontsuenetako bat izan dela izaten ausart naiteke. Bide hau egunetik egunera gero eta gorago doa, gero eta oztopo gehiago ditu. Eta gero eta zailtasun gehiagorekin aurkituko gara bide honetan zehar. Baina gustatu edo ez, hala izan behar du. Ikastolak hainbat bizipen eta esperientzia astezin eskaini dizki. Nire abentura liluragarri hau, umezaintzan hasi zen. 2 urte besterik ez nituela, gurasoek bertara eraman ninduten. Horiek bai garaionak horiek. Orduan, ez geneukan orain ditugun bezain beste ardura. Irrifar batekin joaten ginen ikastolara. Lagunak ikusteko irrikan, irakasleak agindutakoa egiteko prest beti. Egunak aurrera joan ahala, ibiltzen, egiten, parrazten, ikasi nuen eta konturatu orduko, KLH-ra joateko ordua iritsi zitzaidan. Etapa berri honetan, eraikinez eta herriz aldatu beharra izan nuen, eta horrek, beldur pixka bat ematen zidan. Baina, esen horren besterako izan. Lagun berri pila egin nituen, eta ordura arte nire ingurukoak zirenak ezagutzeaz gain, Eskoriatza eta Aretxabaletako jendea ere ezagutzen hasi nuen. Etapa honetan, irakurtzen eta idazten ikasi nuen. Oraindik ez geunden zailtasun handiko problemetan murgilduta. Beste gauza batzuek baitzuten lehentasuna. Guretzat munduko udalekurik onenak zirenak antolatzen zituzten. Eta han ibiltzen nintzen ni, irrifar batekin hauan lagun artean jolasten eta euskal giroan ezitzen. Lehenengoa, Gares izan zen. Gero, Otxagi eta azkenik Azebo. Guztietan, esperientzia astezita bizi izan nuen. Gezurra badirudi ere, 6 urte pasa ziren jada, eta TBH-ra joateko unea iritsi zitzaidan. Azer beldurra hura, nagusien izatetik, txikien izatera pasatu beharra naukan berriz ere. Eta gainera, beste etapa berri eta zailago bati ekin behar nien. Zenbait aldaketa sumatu banituen ere, ez nuen arazorik izan 4 urte hauetan zehar. Bertan ezagutu nuen lehenengo aldiz, guretzat hain berezia zen X ez ezaguna, beste zenbait kontzeptu berriren artean. Urte hauetan zehar, hainbat bidaia egin genituen. Lizarrara, Iparraldera, Zurizara udalekuetan, Bretainara bretoiekin elkartrukean, eta etapa honi amaiera emateko, Salauera joan ginen ikasbidaian. Oroitzapen ikaragarri honak eramaten ditut bidai guzti hauetatik, eta aukera izatez gero, errepitikatuko nituzkela ez dut zalantzan jartzen. Gero eta nagusiagoak bilakatzen ari ginen aldetik, nire nortasun eta iritzi kritikoa jarduteko unea iritsi zen. Izan ere, ibilbidea aurrera jarraitzeko, arlo konkretu batzuk aukeratu beharra nuen. Zientzien aldetik egin nuen apustu, eta erabakia bete-betean asmatu nuelakoan nago. Oso posiblein nago egin dudan batxilergoarekin. Oraindik nire burua galduta bat dut ere, etorkizunaren inguruan, zientzien inguruko ikasketak egiteko asmoa dauka. Tontokeri bat dirudien arren, ez da bat ere erresa etorkizunari buruzko erabakiak hartzea. Baina nola nahi ere, hori patuak esango digu. Azken 2 urte hauek onenak izen direnaren ustean nago, naiz eta azken bolada honetan lanpetuta ibili.
Urte hauetan egindako desfilea eta Alemaniara egindako ikasbidaia beti izango ditut gogoa. Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz ita zoroit ta igana. Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz. Orain, gure benetako azken txanpan gaude, eta horregatik ikastolari agur esatea tokatzen zaigu. Iritsi da unibertsitatera joateko ordua, jada nagusi egin gara. Hemendik aurrera norberak bere ibilbideari ekingo dio, eta zailtasun zein milaka esperientzia desberdinekin egingo du topo. Ezin dugu atzera begiratu, atzera gelditutakoa iragana baita. Orain, gure buruak etorkizunan kokatu behar ditugu, ibilbide hau aurrera eta aldasgora jarraitu. Baina honek, ez du esan nahi, orain arte bizitako guztia, bihotzean eramango ez dudanik, ez horixe. Eskuratu ostoan, xume bezain ere, hain soila bere Eskerrik asko ikastola, jende bikain eta esperientzia astezinak eskaini izanagatik. Eskerrik asko ikastola, bizipena bizitzeko aukera emateagatik.